Egitura artifizialak objektu teknologiko guztietan daude. Bai txikietan eta sinpleetan, bai handietan eta konplexuetan ere. Ea ba, azter ditzagun orain gizakiak sortu dituen egitura artifizial garrantzitsuenak. Egitura masiboak. Material pilaketaren bidez eraikitakoak dira egitura masiboak. Antzina, egiturak egiteko modu bakarra materiala pilatzea zen. Ez zuten tarterik uzten materialaren artean. Eta harrizko edo buztinezko blokeak jartzen zituzten elkarren gainean. Gaur egun ere erabiltzen dira zenbait eginkizunetarako. Urtegien kasuan esaterako. Ganga formako egiturak. Geroago, arkuak eta ganga formako zabaiak asmatu ziren eta horrela, gizakiak, espazio handiagoak estali eta egituretan utxuneak ugaritu ahal izan zituen. Egitura mota horiek ganga formako egitura gisa ezagutzen dira. Teknika hauei esker, eraikin izugarriak jaso zituzten, basilikak, panteoiak eta katedralak besteak beste. Eraikuntza modernoetan ere, maiz erabiltzen dira arkuak. Egitura bilbatuak. Gure inguruko etxebizitzak eta beste zenbait eraikin egiteko, egitura mota hau erabiltzen da. Egitura horiek, hormigoizko edo altzairuzko elementu ezberdinak elkartuz, eraikuntza edo objektuari forma emango dion eskeletoa edo armazoia osatuko dute. Armazoi horretan parte hartzen duten elementu bakoitzak funtzio jakin bat du. Azter ditzagun ba, egitura bilbatuan parte hartzen duten elementu edo atal garrantzitsuenak. Habeak. Elementu horizontalak izaten dira eta hauen gainean doa gure etxeetan zapaltzen dugun lurzorua. Flexio esfortzua jasan behar izaten dute. Pilareak eta zutabeak. Elementu vertikalak dira eta hauek eusten diote habeen karga guztiari. Konpresio esfortzua jasan behar izaten dute. Zimenduak. Lurrazpian dauden zementu armatuzko oinarriak dira. Gehienetan bi eratakoak erabiltzen dira. Zapatak edo lauzak. Pilareak bertan finkatzen dira eta eraikuntzaren karga guztia hartzen dute. Konpresio esfortzua jasaten dute. Triangelu formako egiturak. Barraz osatutako egiturak dira, gehienetan metalikoak edo egurrezkoak. Triangelu formak hartzen dituzte eta horri esker egiturak nekez deformatuko dira. Hiruki forma baita, forma poligonaletan egonkorrena. Hirukia ez den poligono formako egitura bati indar bat esartzen badiogu, erraz deformatuko da.
Horregatik ikusten dugu hain maiz hiruki forma gure inguruko eraikuntzetan. Egitura esekiak. Armazoizko egitura batean zintzilik dauden kableak erabiltzen badira, egitura esekia deitzen zaio. Kable horiek tirante izena hartzen dute eta trakzio esfortzua jasan behar izaten dute. Xaflazko egiturak. Objektu horiek azalera handia eta mehea duten xaflen bidez inguraturik egoten dira. Xafla horiei esker lortzen dute erresistentzia eta bere formari eusteko gaitasuna. Beno lagun, zerbait ikasi ote duzu? Nik ala espero dut. Hurrengoan, gehiago eta hobeto. Ondo izan!